Kaixo, etiketak dira kajoiak, eta balio dute sarrerantzia antolatzeko. Modu bisual batean, begibistan, jakiteko, mezu honek, klarrumi buruz eta zuzendaritzako mezuei buruzkoa delako, eta honek, bakarrik, lotura dauka klarrumekin. Are gehiago, bakarrik hemen daude etiketak, kajoiak, eta bakarrik ikusteko klarrumi buruzko mezuak, klikatu hemen, eta irekitzen dira mezu horiek, etiketatuta dauden mezuak. Gauza bera, honekin. Nola sortzen da etiketa bat? Ezkerreko zutabean, klikatu gehiago, eta azpian, iaia eskututa, sortu etiketa. Gogoratu, etiketa da kajoia. Asmatu gai bat. Adibidez, mezu pertsonalak etiketatzeko. Sortu, eta hemen dago etiketa hori. Nahi baduzu, aldaiozu kolorea. Klikatu, etiketaren kolorea, eta jarri, aplikatu nahi duzun kolorea. Nola etiketatu mezuak? Behin jasota, sarreraontzian dituzu mezu guztiak, adibidez, hau da mezu pertsonala. Hautatu, eta goiko lerroan agertzen da etiketa. Aplikatu mezu pertsonalen etiketa. Aplikatu, sarreraontzian horiz agertzen da, eta mezu pertsonalak etiketa irekitzen badut, bakarrik agertzen da mezu hori. Gomendio bat, ez egin 100 etiketa, 4, 5 asko jota ondo antolatzeko sarrerantzia. Eskerrik asko, agur!